Dena ondo zihoan, argia piztu den arte. Arratsaldea, zumos gaude. Jode. Oain arte ondo. Ai. Bueno, ta, ze, txapelketa jarretzen nahiko zazte, o? Sarrerei gabe, zaila. Ni zerbait, telebistaz, eta... Hori da, hori da. Ta, ze, zer da gehiena gustatu zaizun? Jo, ba, niri doinu berriak, kristo rondo abesteute? Abai, adibidez? Beitu, beitu! Denbora asko zen juergara, ni enintzela atera, izugarrizko gogoa, ta suertatu zait aukera. Bueno, baina, zer da hori? Hori, kalamaroren doinua, no? Kalamaron? Bueno, babaitu beste hau. Bai, egia da hori! Pirim, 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 pram, pam, pam. Gora eta gora beti, kardez pu, txemon. Eta hori? Ba, Doraemon, motel, Doraemon, erra? Falta zitzaiguna. Kalamaron, Doraemon, eta Puigemon. Ara, euskitzeren zede bana emango niekeni, kantatzen ikaz esaten. Ara, eta zuri ze gustatu zaizu, ba. Nei! Ba, hause adibidez. Agur zuberoa, ia etxera iristen geran biharko.